Arratsaldeon eta ondo etorri ikastolen elkarteak piztu jakin mina izenburuarekin antolatu dituen jardunaldi hauetara. 11 printzipio edo oinarritan bildu ditu ikastolen elkarteak euskal hezkuntza sistemak izan beharreko ezaugarriak eta bihar izeneko endekalogoan bildu ditu. Eta galdera luzatu die ikastolen komunitatea osatzen duten ikasle, familia, langile, herri eragilei, galdetuaz zeintzuk behar duten izan biharko euskal hezkuntzaren gakoak. 11 oinarri edo printzipio horietako bat da euskal kurrikuluma, gaur aztertu nahi dugun ezaugarria hain zuzen. Izan ere, ikastolen elkarteak euskal kosmobiziotik eraikia izan behar duela ulertzen du euskal hezkuntzak. Eta euskal kurrikuluma gelan nola gelaratzen den, zelan esku hartze hori nola praktikan jartzen den ikusi dugu egun hauetan, jardunaldi hauetan, pasan astean, ikastolek erakutsi bai digute, iparretik egora eta ekialdetik mendebaldera, hori nola garatzen ari diren. Izan ere ikastolan hola ulertzen dugu elkarren arteko harremana, elkar aberastuz osotzen dugu ikastolen sarea. Eta gaur horretan sakontzen jarraitu nahi dugu, ikastoletako esperientzia horiek erakutsi digute urrats handia egin dugula konpetentzietan oinarritutako irakaskuntzan. Oinarrizko ezagutzak dira horiek ikasleek etorkizuneko bizitzarako beharko dituztenak. Eta ikusi dugu proiektu horrek garatzen direla ikasleen bizitza eremuko esparru gertuko horiekin, ezta? Ikasketa benetan esanguratsua izan daiten bereientzako. Gaur euskal kurrikulum horretan sakontzen jarraitu nahiko genuke eta argitu nahi dugu euskal kurrikulum hori zergatik jarri zan abian bere momentuan, zeintzuk izan ziren parteideak euskal kurrikulum hori osotzen aritu zirenak, eta batez ere jakin nahi dugu zein izan den azken urte hauetan euskal kurrikulum horrek egin duen ekarpena ikastoletan eta euskal hezkuntzan. Eta horretarako ikastoletako ordezkaritza zabala dugu gaur hemen, Koldo Teitu alde batetik, ikastolen elkarteko lehendakaria, ondo etorri Koldo. Eskerrik asko. Zigor Ibarzabal, ikastolen elkarteko hezkuntza arduraduna, ondo etorri zuri bai, Zigor. Eskerri dure. Eta Maider Ortega ere hemen daukagu, San Nikolas ikastolako irakaslea, ondo etorri Maider. Eskerrik asko. Eta Itxaso Basauri, barkatu azkenik, Txintxerri ikastolako lehen hezkuntzako irakaslea, ondo etorri zuri bai. Eskerrik asko. Eta sarrera honetan gehiago luzatu barik, Koldo, harira sartuko gara, ondo iruditzen bazaizu, eta zuretzako lehenengo ezinbesteko galdera, zergatik euskal kurrikuluma? Galdera horren erantzunan historian kokatuko dut, ezta? 1982tik datorren apostua da ikastolen mugimenduan, bigarren biltzar nazionalean erabaki genuen euskal kurrikulum bat osatzeko proiektua, egia zan da garai hartan publifikazioaren gatazka eragotzi zuen eta beranduago 1986an berrartu genuen 3. biltzar nazionalean eta hor plan pedagogiko nazionalaren barruan hartu genuen erabakia aurrera eramateko proiektu hau, ezta. Eta honelako galderari erantzutea zen helburua, ezta. Zeintzuk dira derrigorrezko hezkuntza bukatzean 16 urteko gazte batek gutxienez ezagutu behar dituen gertaerak eta kontzeptuak, egiten jakin behar dituen prozedurak, lortu behar duen trebetasunak eta bere ganatu behar dituen balioak eta jarduerak. Galdera honi herri izan nahi duen edozein herrik bere buruari egiten dio galdera hori. Hau da, zer da talde gisa, herri gisa, nazio gisa, belaunalditik belaunaldira transmititu behar duguna, ezta? Horri erantzuteko premia zegoen Euskal Herrian, egia esan da, Europako estatu guztiek beraien hezkuntza nazional sistemak 19. mendean eraiki zituztenean galdera horreri erantzuta emon zioten, eta transmisio hori, hizkuntzarena, historiarena, familiatik hezkuntzara pasatu zen. Aldiz Euskal Herrian
elementu soziokulturalen transmisioa familiaren eta herrigintzaren eskutan egon ziren, baina ikusi genuen hezkuntza sistemaren implikazioa ezinbestekoa zala. Eta horregatik egokia ikusten genuen euskal kurrikuluna hezkuntza sistema horren osaeraren barruan funtsezko bete beharra zuela. Eta transmisio hori egiteko klabea zala. Gainera, kontuan hartuz, bi estatu eta 3 administrazioetan banatuta gaudela, eta erantzun hori ez zigutela emoten ez estatu frantsesak, ez espainolak, herri gisa aurrera egiteko ezinbestean ikusi genuen lan hori egin behar zala. Era berean administrazio autonomikoek ere ziguten erantzuna emoten azken finean, kurrikulum ofizial horien bidez asimilazio gertatzen zelako. Eta gu, herri bezala nahi dugu iraun eta horretarako ezinbestekoa ikusten genuen. Eta fase hau pizkate borobiltzeko, 1998an ja Euskal Herriko Ikastolen Konfederazioak egoeraren diagnosia egin, eta proiektuaren marko teorikoa eta plangintza estrategikoa adostu zuen, eta aurrera egin genuen. Hor txostena, asko gogoratzen duena da, ikastolen kurrikulumaren euskal dimentsioa. Eta prozesua nola eta norekin planteatu zen? Ze hori ere, imaginatzen dut, asko pentsatu dago kontu bat izango zela? Aurreko galderan erantzun dizudena kontutan hartun da, argi genuen euskal kurrikulumaren gaia edo lana ikastoletatik haratago zijoala. Azken finean, Euskal Herriaren apostu bat zelako. Eta beraz, borondateak elkartzen saiatu beharra zegoen. Eta, gura intzindaritza argi genuen, argi izan dugu prozesu guztian, baina ora berean oso garrantzitsua zen elkarlana eta beste zenbait eragileen parte hartzea. Eta ez bakarrik hezkuntzako eragileak, baizik eta eragile ezberdinak. Horretan, denbora bat emon genuen eta ezezko batzu jaso eta gero, hori ere aitortu behar da, bidaide berriak topa genituen 2000 batean. Eta, lehenengo, udalbiltza. Udalbiltzak Euskal Herriko kurrikulunan eraikitzeko aukera aztertzeko erabakia hartu zuen, eta, harremanetan hasi ginen, eta horren ondorioz 2003 urtean, udalbiltzak, ikastolen elkarteak eta sortzen ikasbatuaz elkarteak, Euskal kurrikuluna sortzeko prozesua martxan jartzeko akordioa hitzartu zuten. Horretan, elemento klabe bat, lehen aipatu dudana, barriro aipatuko dut. Urrats horiek aurrea emateko alik eta txikimendu gehienak biltzen saiatu behar ginen. Eta, prozesu horren ezaugarri nagusi bat, hori izan zen. Eta lortu genuen, esate baterako, hezkuntzako 22 eragileen parte hartzea, eta garai hartan ere lortu genuen erkidegoko hezkuntza sailaren alde batetik babesa eta bestetik laguntza ekonomikoa. Beraz, ezaugarri nagusi bat beti izan da parte hartzea, eta elkarlanean aritzea beste hainbat eragileekin. Eta imaginatzen dut, horrelako prozesu batek planifikazio handi bat eskatzen duela, jakin nahiko genuke zeintzuk izan diren zure ustez mugarririk importanteenak prozesu guzti horretan? Erantzun horretik, eten bat egingo dut, kurrikuluna aurrera ateratzeko 2 pertsonen lana gora aipatzeko. Alde batetik Xabier Garagorri, zuzendaria horrekoa izandakoa, eta berarekin batera eta bere alboan Mikele Aldasora. Ni uste dut errekonozimendu hori egin behar dela eta egiten dut. Era telegrafikoan, urratz ezberdinak egon ziren. Lehenengoa, lehen aipatu dudan eta gero, 2003 urtean, hitzarmena sinatu eta gero lortu genuen, egin genuen Euskal Kurrikuluma marke teorikoa eta plangintza estrategikoa. Horre, oinarri filosofikoak eta pedagogikoak landu genituen. Bigarrena izan zen kultur ibilbidea. Euskal Kurrikuluna kultur ibilbidea. Hori 2004 urtean landu genuen, hor finkatu genuen zeintzuk izango ziren jakintza esparruak eta hainbat adituekin lan hori egin genuen, liburu potolo hori aurrera atara genuen, eta hortik eta gero hurrengo pausua eta garrantzitsuena nire ustez prozesu horretan izan zen derrigorrezko eskolaldirako Euskal Kurrikuluna. Hori osatzeko zuzendaritza tekniko bat osatu zen eta lehen aipatutako erakundetik batekin ere etorri zen Eusko Hezkuntza Saila, Eusko Jaurlaritzaren Hezkuntza Saila.
Eta hor ja, 2005ko martzoan aurkeztu genuen lan hori, eta hor hito nagusi bat egon zen, garai hartako sailburua, Angeles Iztueta, esan zuelako, kurrikulum hori bihurtuko zala kurrikulum ofiziala. Egia da, saltza handia sortu zuten adierazpen haiek. Hori egin eta gero, zer egin behar genuen? Azken finean, eztabaidagai ipini, hezkuntza eragile guztiekin eta hainbat ikastetxekin. Eta hori egin genuen, parte hartu zuten 120 eskolek prozesu horretan, eta hor ja osatu genuen derrigorrezko eskolaldirako euskal kurrikulumenaren balioespen eta hobekuntza proposamena. Hori eta gero, faltatzen zen azkenengo fasea, eta zen euskal kurrikuluna espezifikoa, oinarrizkoa eta komuna. Klabea zen Euskal Herriko ezaugarriak hor jasota egoteko, eta guzti horrekin ekainaren 2008ko ekainaren 21ean amaitu genuen ibilbide hura kursalen, pizkat kakotzen artean, euskal kurrikulunaren onarpen ekitaldiarekin. Eta denboran aurrera eginez, behin derrigorrezko eskolaldirako ikastolen oinarrizko euskal kurrikuluma zehaztuta, hurrengo urratsa suposatzen dut izango zela ikastoletan hori garatzea, ezta? Bai, azken finean, igual azpimarratuko dut lehen aipatutako elemento batzuk, ezta? Nik uste dute erabili genuen metodologia azpimarratu behar dela. Munduko herri bakanetakoak izango gara kurrikuluna definitzeko garaian herriari hitza emon diona, ezta? Beste zenbait lurraldeetan normalean hezkuntza ardura dutenen eskuetan egoten da guzti hau, baina guk herriari emon genioen hitza, parte hartzea bultzatu genuen, eta hezkuntza komunitatea, herri eragileak eta oroar herritarren atxikimendua lortu zuen proiektua. Eta esan duzuna, hortik aurrera zer? Geletara eraman behar genuen, pizkate hitz errezak erabiliaz, hori izan zen gure helburua, eta horretan ikas materiala edo edizio plan bat osatzea izan zen gure urrengo helburua. Horretan nik uste azpimarratu behar duguna da elkar argitaratzearekin 2011 urtean sortu genuen ikaselkar, eta nik uste dut proiektu guzti hau geletara eramateko elemento klabe bat izan zen. Hor ere behar genuen, ez bakarrik ikasgeletara eraman, baizik eta irakasleen prestakuntza, ebaluatzeko tresna berriak, urte askotan ikastolen mugimenduaren lehentasuna izan zen hori. Egindako lan hori, gero geletara eramatea. Gero egunerokotasunean erabiltzeko. Eta horretan, esan dakoa, klabea izan zen ikaselkarren sorrera. Tarte horretan ere tartetxo bat hartu behar dugu, gogoratzeko 2013 urtean etxai handi bat agertu zela, Lonce, eta Loncerekin batera ere Heziberrien egitasmoa. Eta Heziberrien egitasmoa ere euskal kurrikulunaren garapenean eragina izan zuen. Alde batetik gogoratu Heziberrien egitasmoa hiru fasea zituela, eta ikastolen elkartea lehenengo fasearekin, marko pedagogikoarekin bere adostasuna adierazi zuen, baina gero ja dekretu kurrikularrarekin ez ginen geratu oso kontent, eta hirugarrena legearena geratu zen hor airean. Orduan, garapen horretan, nik uste dut guzti horiek eragina izan zuten. 2013 urtetik aurrera horri ibili behar ginen ikusten Loncetik zetorrena, posible zana, Heziberritik, jaurlaritzarekin negoziatu, goratzen dut dekretu kurrikularen lehenengo zirriborroa oso eskasa izan zela, eta horrek gero zabaldu zuen bidea pizkator. Baina egia zan da, dekretu kurrikular horiek ez ziren, guk nahi genuenak eta guk egingo genuenak, eta askotan ezaten genuena, erdi-purdi geratu zen zati hori, ez da. Aurrera begirarako behar bada, eta hain zuzen be, azkenengo galdera hau prospektiba bat eginez egin nahiko nizuke, nola irudikatzen duzu direla erronkak, etorkizuneko erronkak euskal kurrikulumarenak? Ikastolen elkartea apostu argi bat egin zuen, pedagogia arlorrean, euskal kurrikulumenean eta kompetentziat oinarritutako eredu baten alde. Eta, horren ondorioz zenbait proiektu egin ditugu, edo aurrera eraman ditugu, Eki, Kuku, Kimu eta beste hainbat. Eta
era berean ere ikasmaterialak ekoitzi dugu, eta gure irakasleen formazioa, baina guzti hori borobiltzeko argi dagoena da behar dugula babes legal bat, ez da? Guzti hori ez badago babes legal argi bat, arriskoan egon daiteke elementu bat, eta daramagu hainbat urte hori aldarrikatzen, ez da? Horregatik lehen esan dudan, guk askotan esaten genuen, heziberri bere osotasunean, bere osotasunean zegoelako legea, eta nik uste dut marko juridiko hori beharrezkoa dugula. Eta nik uste dut amaitzeko ezin dugu ahaztu administrazio ezberdinek azten urtetan hartutako hainbat erabakik agerian usten dutela, argi erakusten dute gure bidea egiteko dugun beharra, apostu horrekin jarraitzeko dugun beharra, eta bi adibide erabiliko ditut. Alde batetik Nafarroan gure ikasmaterialak gobernuaren jomugan, auzitan, epaitegietan egon ziren, hainbat urtez, Nafarroko errealitate instituzionalera egokitzen ez zirelako. Astronauta bat ikurrina batekin zegoelako, ez da? Askotan txantzan bezala esaten genuen, baina egia da argudioetan hori ere agertzen zala. Eta, Ipar Euskal Herrian zer esanik ez, ez da? Gure ikasleak ezin dituzte orain dela denborazko brebeta eta basoa euskaraz egin, eta, azken egunetan Konstituzio Kontseiluaren ebazpenak murgiltze eredua kolokan ipini du, egia esan da nahiko larrituta gaude egoera berri honekin, eta uste dut guzti hau eta lehen aipatu dudana gure bidea egiteko dugun beharra azpimarratzen duela, eta logikoki ikastolek egin duten moduan historian zehar horrela jarraituko dugu. Hasi ginen babes legal barik, nahiko genuke babes legala izatea, baina ez badugu ere, aurrera jarraituko dugu lan horrekin, pentsatzen dugulako gure herriari eskainitako lan zoragarri bat dela, eta gure herri nortasuna, nazio nortasun hori bultzatzeko ezinbestekoa dela. Oso ondo, egindakoa ez da gutxi, baina oraindik ere badago zer egin dezente, eskerrik asko Koldo. Eta aurrera egingo dugu, Zigor. Kaixo? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta hezkuntza praktikara begira jarriko gara, Euskal Kurrikulumak hezkuntza praktikara begira egindako ekarpena aztertuaz. Esan dugun modura, Euskal Herrirako oinarrizko eta komuna den kurrikuluma ezartzea izan da Euskal Kurrikulumaren helburua, eta Euskararen erabilera eta kultur transmisioa eskutik doazen bi baldintza direla ezaguna da. Hala ere, Euskararen erabileran azken aldian ditugun emaitzak, datuak, ez dira nahiko genituzkeen besteko onak. Nola uste duzu irauli dezakegula tendentzia hau? Azteko arratsaldeon guztioi, bi galdera oso esanguratsu batu dituzu, bai? Sarrerako galdera honetan. Nik abiatuko nuke, alde batetik esango nuke, Euskal Kurrikulumaren bitartez zoru komun bat sortu eta eskaini nahi izan dela, bai? Kultura ikuspuntutik, herritar guztientzat, erreferentziazko kontzeptuak, pertsonaiak, edukiak, ezagutzak batzen eta biltzen zituena, bai? Orduan horre esango duke, Euskal Kurrikuluma ez dela ohiko kurrikulum proiektu bat. Koldoke bere sarreran ere aurreratu digu, aditu askoren ekarpenez osatutako euskal dimentsio bat badakarrela, ez da? Eta hor gako nabarmena dago Euskal Kurrikulumarena. Esan dezakegu eta Koldonitzak baliatuz herrigintzan osatutako kurrikulum bat sortu genuela. Eta bigarren galderari erantzunez, hizkuntza erabilerari dagokionean, Euskal Kurrikuluma gelaratzen hasi ginela urte batzuk bada, azken urteetako maitza ezberdinak eta erabileraren ingurukoak adierazten digute oraindik eta lan sakonagoa egin behar degula horretan, baina argi daukagu ezinbestekoa dela kultura adierazpide ezberdinekiko eta euskal nortasunarekiko atxikimendua landu egin behar ditugula, bai? Bestera batera esan da, pertsona eta hizkuntza ohituren arteko lotura emozional horiek sortu behar ditugula ezinbestean, gure gizarteko gazte zein helduek, euskararekiko autokontziente hori egin dezaten.
Eta euskal kurrikulumak, esaten ari gara, landu beharreko edukita jakintza gaiak zehazteaz gain, hezkuntza ulertzeko modu bat, planteatzen duela, kompetentzietan oinarritutako hezkuntza eredua hain zuzen. Bai, eta hori erraz esaten da, baina iraultza handia suposatu du horrek, bai. Euskal kurrikulunak jasotzen du kompetentzietan oinarritutako irakaskuntza prozesu ezberdinen ezaugarriak eta horiek guztiak ondo definitzen ditu, bai. Eta gu ordura arte, saiakera ezberdinak egiten hasiak geunden, bai, ikasi irakaskuntza prozesuei beste jite bat ematekoan, baina bai, eskatzen zigula errotik aldaketa sakon bat, bai. Oso ikasketa memoristikoan, oso edukien transmisioan, oinarritzen ginen momentuan tan, baina euskal kurrikulunak, nolabait, txip aldaketa hori egitera behartu egiten ginduen, bai? Nolabait, esatetik, edukiak ikastetik horien erabilerara gauzi bat egiten, ez? Ikasketa prozesuari beste zentzu bat ematea zan helburua, eta uste dut hori lortu degula ikasmaterial eta gure esku hartzen bitartez, ikasleak beraiek ere ikasi duten hori zertarako bat ematen diote momentu honetan, ez? Hori ulertzera eta gero egoera horietan ikasi dituzten horiek aplikatzera. Baina hori horrela esan da ere, oso arlo teorikoan geratzen da, baina horrek ezinbestean ikaslearen rol aldaketa bat irudikatzera eraman behar izan gaitu, ez? Eta ordura arte agian entzule pasibo ziren ikasle horiek, beraien ikasketa prozesuan protagonistagoa izatera eraman ditu, bai? Eta horrek zer esan nahi du, ordura arte egiten ez zituzten gauza asko egin behar zituztela, bai? Erraz ulertzeko hitzetan, ikasle horiek ikertu egin behar dute, ikasle horiek eztabaidatu egin behar dute, kooperatu, planifikatu, sortu, eraiki, ez? Ordura arte agian, hain presente ez zeuden prozedurak zian, ez? Beraien ikasketa prozesuan. Eta ikaslearen rol aldaketak ezinbestean irakaslearen rol aldaketa dakar. Ez, eta hor, uste dut, lan handia egin degula, egiten jarraitu behar degula, azken finean irakasleak momentu honetan ikaste momentu ezberdinak planifikatu behar ditu. Kasu batzuetan, instrukzioa edo saio klasikoagoak beharko dira, transmisio bat egon behar dalako. Beste momentu batzuetan, ikasketa autonomoagoa bultzatu beharko dugu, eta izan bakarka naiz taldean, ikasleek beraien autogestioan oinarritutako ikasketa prozesu bat aurrera eraman beharko dute. Beraz, horren beste rol aldaketak ezinbestean prestakuntzarekin lotura zuzena dauka, ez? Eta horra bideratu dugu esfortzu eta baliabide asko azken urtetan, eta uste dugu bere eragina eta bere fruituak jasotzen ari garela, eta espero dut gero Maider eta Itxasoren testigantzekin, hau agerian. Argituko dugula, bai. Bai, eta diosunarekin lotuta eta etorkizuna begira jarrita, esaten da, ziurra den gauza bakarra dela etengabeko aldaketa biziko dugula, etorkizun baten. Eta pertsonek aldatu beharko dituztela lanpostuak, testuinguru berrietara egokitu beharko dutela, hezkuntzak erronka horren aurrean non jarri beharko luke zure ustez fokua, Bai. Berriro ere aditu eta aritu ezberdinei entzundakotik abiatuta, gizarte oso likido batean bizi garen momentua da, eta nik uste etengabeko aldaketa horiek guk nahi baino azkarrago ere momentu askotan gertatuko direla. Beraz, etorkizuneko gizarteko gakoetako bat egoera berri horietara egokitzeko gaitasun hori izate egongo da, ez? Nik uste, ukaezina dela momentu honetan teknologiak esparru ezberdinatan daukan eragina, izan ikerketan edo komunikazioan eta barrez, eta horrek eramaten gaitu ezagutza berri asko oso azkar sortzera, eta horrek ezagutza asko ere
azkar iraungitzera eramaten gaitu, bai? Badaude unibertsalak eta denboran ez da, geratzen diren ezagutza batzuk, eta horiek jakin behar ditugu, baina beste horiek oso iraupen laburrekoak dira, ez? Horrek zetara eramaten gaitu, ezagutzetan oinarritutako irakaskuntza prozesuetan baino, kompetentzietan oinarritutako ikaskuntza prozesu horiek indartzera, ez? Azken finean, ikasleekin, pertsonekin lan egiten dugun pertsona horiekin lantzen ditugunak, kompetentzia izan disiplinarrak eta metadisiplinarrak eta ere badaudelako, ez? Eta hor kokatzen dira gako desberdinak, ez? Taldean lan egiten jakitea, lidergo partekatu batera sustatzea, baina errespetuan oinarritutako hori izatea, pertsona bezala barne sendotasun bat izatea, egoera guzti horietara era modu positibo batean egokitzen dakiena, ekintzailea dena, entzute aktiboa praktikatzen duena, eta hori guzti hori ere ikasi egiten da, eta hori ere irakutsi egiten da, eta hori da momentu honetan eskuartean daukagun erronka handienetako bat, bai? Beraz, esango duke, ikasketa espezifikoa, jakintza espezifiko hori, bai? Zure ikasketak ematen dizuten hori beharko dela, baina horrez gain, balio erantsia emango dituzten gaitasun ezberdinak hauek direla, ez? Eta horiek ere entrenatu eta landu egin behar ditugula. Eta ikaslearen profilari begira ari gara, baina profil horri begira lan ezinbesteko bat egiten duena irakaslea izanik, irakaslearen profilean ere honek guztionek eragina duka ezinbestean, eta bere etengabeko prestakuntzan. Orduan, ikastolen elkartetik nola planteatzen da prestakuntza plan hori, eta batez ez ze bilakaera uste duzu izan duela prestakuntza planak azken urte hauetan? Nik uste dut, gako handi bat aipatu dozun hori dela, ez? Ikaslearen profila definitzera oso ohitua gaude. Ikasle profil bat, pertsona eredu bat irudikatzera, bai? Ez den nahi dugun, ez, ikasle profil hori, baina ezinbestean konturatu behar garena, hori definitzen ari garen momentuan, irakasle profila hitz egiten ari garela, bai? Momentu honetan, hezkuntzak aldaketa behar duen horretan, ezinbestean gogoeta egin beharko dugu, ez, hezkuntza norantz, iparra non kokatu nahi dugun jartzeko, eta hor barruan egin behar dugun galderetako bat hori da. Eta iparro horretarantz abiatzeko, zer nolako profesionalak behar ditugu, ez? Eta honelako profesionalak ezteko, zer nolako prestakuntza behar dugu. Baina hori, tokian tokiko begiradatik egin behar da. Nik uste dut, ikastola bakoitzak ikusi behar duela bere lantaldeak, alde batetik ze premia dituen, eta beste alde batetik ze indargune eta ze motivazio dituen ere bai, ez? Eta horren baitako prestakuntza plan iraunkor bat sortu behar da, urtearen poderioz, lantaldeko pertsona ezberdinen esku hartze horiek bateratu, begirada hori bateratzen duena, eta ipar horretaruntz erakundea eramango duena. Erakundea egitura antolaketa ikuspuntutik eta esku hartze pedagogiko ikuspuntutik ere bai, ez? Eta, hor guk ikusi deguna azken urteetan, lehen agian erresagoa edo homogeneoa zen prestakuntza plan bat eskaintzen genuen, eta ikastola ezberdinetako irakasleak etortzen ziren mintegi horietan parte hartzera, eta orain gerota eskaera handiagoa da tokian tokiko ikastolako klaustro osoari prestakuntza espezifiko bat eskaini, ez? Behaien beharrak kontutan hartuta horiek direlako. Eta beste puntu bat prestakuntzan aipatu gurako neukena, guk azkenen gurtietan egin dugun gogoetaren ondorio bezala da, autoikaskuntza modul horiek garatzearen garrantzia. Gaur egun, teknologia berrien erabilerarako oso gaitua gaude, eta horrek aukera asko ematen dizkigu, bakoitzak bere ritmora egin aldituen ikastaro eta mintegiak direlako, ez? Eta, zu zeu erregulatzen dezulako, zure burua, zure denbora eta gaitasunak. Beraz horrek,
uste dugu arrakastarako ere faktore garrantzitsu bat ematen duela. Gako batzuk etorkizunera begira aipatu dituzun arren, eta zure saioa amaitzeko Zigor, zuri ere Koldori eskatu didan moduan eskatuko nizuke Euskal Kurrikulumaren etorkizuneko erronka nagusiak hezkuntzan zeintzuk uste dituzun diren? Bueno, nik hori abiatu gurako nuke mezu positibo batekin, eta uste dut azken urtietan urratz handiak eta garrantzitsuak eman ditugula bide horretaruntz, bai? Hala ere, oraindik ere, badaukagun non sakondu eta non jardun, bai? Bi eremu ezberdinetan kokatuko neuke gogoeta hau, ez? Eta batetik gizarte eremuan orokorrean bi ideia kokatzeko, bai? Uste dut euskalgintza ikuspuntutik herri eragile garenon arteko estrategia partekatu bat eskatzen dauela. Uste dut eragile asko garela gaur egun euskalgintzaren inguruan jarduten dugunak, baina gure guztion esku hartze hori koordinatu eta ipar horri begira jartzeko sistema bat antolatu beharko genuke. Eta bestetik, Euskal Kurrikulumaren zabalkunderako eta Euskal Hezkuntza Sistema propio bat garatzen jarraitzeko erakundeen arteko sinergiak berriro ere gakoak izango dira. Eta hor, pixkat etxe barrutik abiatuta, ikastolen elkartearen barruan ere badaukagu erronka nabarmena. Eta bigarren eremua, ja eskola eremuan kokatuta zehatzago, hemen ere bi ardatz aipatuko ditut. Batetik eskola antolaketari dagokionean eta bilera sistematikari dagokionean, nik egiten dudan gogoeta da egun inoiz baino garrantzitsuagoa dela irakasleak elkarrekin gogoetak egiteko foroak izatea. Eta hor foro horietan irakasleek beharra daukagulako elkarrekin eztabaidatzeko, elkarregandik ikasteko, ikertzeko, eta gogoeta pedagogiko hori egiteko foroak eta denbora behar dugu. Gure artean ere esku hartze hori bateratu, adostu eta arrakasta lortzeko. Eta bigarrenean, dagoeneko aipatu baldin badugu ere, irakaslearen profila findu esango nuke. Gogoeta batzuk egiten badatoz, baina hor ondiokan oraindik ere sakontzen jarraitu beharko duke. Eta batetik irakaskuntzarako kompetentzia ikuspegi oinarrizko pedagogikoetatik, ikuspegi metodologikotik landu beharko geuke, baina badago beste alderdi bat kontutan hartu beharko geukela, eta da guk ikasleekin etengabe elkarrekintzan ari gara, etengabe komunikatzen ari gara, eta etengabe gure bizitzaren zati txikiak beraiekin partekatzen ari gara, eta hor dago papeletan, liburuetan ez datorren kurrikulum eskutua deitzen dugun hori, eta kontzienteki landu behar dugun gauza bada, ze azkenean era inkonsiente batean beraiekin partekatzen ditugu gure eguneroko bizitzako gauza asko, eta horretan erreferente gara beraientzako, eta horre jarri behar dugu beste fokuetariko bat. Eta gutxi gora bera, labur esan da, ze honekin bestela txalde erdia pasatuko genuke. Bai, baina ez daukagu, denbora mugatua daukagu, beraz hortxe utziko dugu. Eskerrik asko Zigor, zure parte hartze honengatik. Eta aurrera egingo dugu, Maiderrekin, kaixo Maider. Haupa, arratsaldeon. Arratsaldeon, eta zurekin, hain zuzen be, ikusi nahiko denuke, Zigorrek esan duen hori, zure bizipenetik nola ikusten duzun, irakasle zaren horretatik, ia zure eguneroko bizipenak, zeintzu diren gela barruan, eta galdera da hain zuzen ere, irakaskuntzen urteetako ibilida duzun honetan, zure ustez, zein izan da, Euskal Kurrikulumaren esku hartze horrek, zein bizipen utzi ditu zugan? Bizipen, azteko bizipen politak, ez? Gela barruan egia da aldaketa handiak eduki ditugula, batez ere ezagutzetatik konpetentzietara pasatu garenean, horrek erronka handia suposatu digu irakasleoi, baina orain konturatu gara gela barruan zelako gauza positiboak eraiki diren, ezta?
argi dago zer ikasitik zertarako ikasira pasatu garela, eta horren bestez zer ebaluatutik zertarako ebaluatura, ez? Baina, klaro, oinarrezko kompetentziak landu behar ditugu, baina hori gela barruan nola egiten da, ez? Hori nola gertatzen da hori gela barruan? Bueno, gure unidadeek fase desberdinak dituzte. Lehenengo fase, 3 fase desberdinetan daude orduan. Unidadea hasten da erronka bat proposatzen digu ikaslei, eta erronka horrek konpetentzia bati erantzuten dio. Orduan, hasierako fasean, pixkat arakatu egiten dute, planifikatu egiten dute, behin planifikatzen dugunean ezagutzetara pasatzen gara, beti ere, ezin dugulako ahaztu, konpetentzia bati aurre egiteko ezagutzak behar ditugula. Orduan, bigarren fase honetan, ezagutza batzuk eskuratzen ditugu, eta ezagutza horiek eskuratzeko jarduera tipologia ezberdinak erabiltzen ditugu, hain zuzen ere, gaitasun horiek lantzen lagunduko digutenak, ez? Denboran zehar. Eta gero azkenik, ezagutza guztiak landu ditugunean, integrazio jarduera bat egiten da, integrazio konplexu hori lantzen da, azkenean erronka horri aurre egiteko. Eta horrela, borobiltzen dugu pixkat gure fasea, ezta? Azpimarratu nahiko nuke, aldaketa horietako bat adibidez, hiru gauza azpimarratu nahiko nituzke, ezta? Prozesu horretan zehar, guretzako aldaketa handienak izan dira oinarrizko kompetentziak nola landu ikasleekin, ezta? Adibidez, hitz potoloak dira, baina norbere izaten ikasteko kompetentzia edo gaitasun hori lantzen nola lagundu ikasle bati, ez? Nola egiten dugu hori. Eta gero, elkarrekin bizitzen ikasten ere, pixkat oso modan dauden kompetentziak eta gaitasunak dira, baina horiek landu egin behar dira, eta gela barruan nola gauzatu, ezta? Esan dudan fase horietan, baditugu, lehen komentatu ditudan jarduera tipologia horietan, baditugu jarduera klabe batzuk direnak, ezta? Eta adibidez da autorregulazio jarduera. Orduan, eduki sekuentzia baten ondoren, beti daukagu lehenengo integrazio jarduera bat, beti ere ezagutza horiek integratu egin behar ditugulako. Ezin ditugu ezagutzak bapatean beste egoera batera eraman, ezta? Orduan, pixkat ikasten dute integratzen. Eta baino, sekuentzia hori bukatzen dugunean, badukagu autorregulazio jarduera bat. Eta autorregulazioak, zer egiten da autorregulazio horretan, ezta? Bada, momentu klabe bat ikasleentzako, ez? Honaino iritsi gara, zer ikasi dugu orain arte, lortu dut ikasitako hau, eta egiten dute ariketa kognitibo bat, ez? Eta horrek laguntzen die beraiei erregulazio hori egiten. Nola, behin ikusita noraino iritsi diren, erabakiak hartzen. Lortu dut, fenomeno, aurrera egiteko moduan nago. Ez dut lortu edo hau enuen oso ondo ulertu, orduan zer egin beharko nuke ezagutza hauek bizkat sakontzeko edo hobetzeko, ez? Orduan hor aukera batzu dituzte eta guk utzi egiten diegu aukera hori egiten edo irakasleekin komentatu eta irakasleak bideratzen dugu pixkat irakasleek bideratzen ditugu jarduera batzuk egitera edo sakontzera edo bestela beraiek autonomoki erabakitzen dute, jarduera hauek egingo ditut, irakasleari ez diot esango, edo bai izango diot, edo hor pixkat autonomia hori, ez? Eta hor garatzen dute norbera izaten ikasteko gaitasun hori, ez? Bestalde, elkarrekin bizitzen ikasteneko gaitasun hori ere, pixkat, aipatu nahiko nuke, ez? Zigorrek esan duen horretatik, elkarrekin bizitzen ikasten delako. Eta orain arte, bakarkako lanak ere baditugu, bakarkako prozesuak eta jardurak ere baditugu, baina uste dut oso klabea dela ikasketa kooperatiboa, ez? Guk jarduera tipologia bat badaukagu, talde lanean aritzekoa, ezinbestean, orduan talde kooperatiboen bidez eta egitura kooperatiboen bidez laguntzen diegu eta erakusten diegu jarduera horiek nola bete, ez? Eta horietan elkarri errespetua, elkarri begirunea, laguntza behar dudanean
eskatu, laguntza eman dezakedanean eman, eta horrela bakarrik ikasiko baitute elkarrekin bizitzen ikasten, ez? Hori da, bai, Bai. argi dago. Eta beste hirugarren gauzatxo bat azpimarratu nahiko nuke, ni hizkuntza irakasle naizen aldetik, nola kulturaren transmisioaren arduraren nola badauka dela eta erronka bat dela, ez? Eta Euskal Kurriko, pixkat, nenuen adibidetxo bat jarri, unidade didaktiko baten adibidetxo bat jarri, ikusteko Euskal Kurrikulumetik nola eraikita dauden gure unidadeak, ez da? Eta, begira, oraintxe bertan, DBH hirugarren mailan badaukagu ikamika izeneko unidade bat, eta, azkenengo azken egoera hori, ebastu behar duten egoera hori da elkarrizketa bat, ez? Orduan, prozesuan zehar ibiliko gara, egoki eztabaidatzen ikasten, eta azkenean egin beharko dute egoki egindako eztabaida bat, ez? Baina horretarako, lehen esan dugun bezala, prozesuan zehar ezagutza batzuk eskuratu behar dituzte egoera horri aurre egitezko, ez da? Eta kompetentzia hori lortzeko. Eta, adibidez, kasu honetan, baditugu baliabide paralinguistikoak eta baliabide linguistikoak. Eta adibide horiek emateko eta lan egiteko euskal kulturako erreferenteak lantzen ditugu, ezta? Besteak beste, Aupa Etxebeste eta Urteberri Onamona filmak lantzen ditugu. Gero, eztabaidak sortzeko gai posibleak ateratzeko ere, Goiberriko aldizkariak edo tokian tokiko aldizkariak pixkat hurbilketa linguistiko hori egiteko, ez? Eta pixkat Euskal Herri osoko euskalkien hurbilketa hori egiteko, ez da? Bertsolaritzatik ere bai, bertsolaritza hartu dugu izpide momentu batean, eta bertsolariak ekarri ditugu gelara, nortzu diren, nongoak diren, bizkat ez gure referenteak diren kultur pertsona horiek. Eta gero, gure gizartean polemika iturri diren gaiak ere eduki ditugu, eztabaida gai gelan, adibidez argudioak eta faladaziak lantzerako orduan, pilpilan urte askoan eta orain ere pilpilan dagoen abiadura handiko trena. Kontrako argudioak, aldeko argudioak, iritziak, eta horrela horiek erreferente guztiak unidade barruan sartuta, hizkuntzatik eta kulturara eta kulturatik eta hizkuntzara lortzen dugu azkenengo erronka horri aurre egitea, ez? Oso ondo, Maider, eskerrik asko, hain argi erakustearren, zelakoa den zuen eguneroko gelaratze edo esku hartze hori, eta aurrera egingo dugu, ondo iruditzen bazaizu, eta itsasori emango diot ongi etorria, Elorrioko Txintxirri ikastolako irakasle den Itsaso Basauriri, eta Maiderrek esplikatu digu, irakaslearen gan zelan eragin dauen Euskal Kurrikulumaren esku hartze horrek, eraldaketa asko aipatu ditu Maiderrek, eta eraldaketek eta aldaketek askotan ziurgabetasun bat sortzen dute gugan, ez jakitasun horren aurrean, orduan bizipen horiek nola ikusi dituzuk irakasleen artean, eraldaketa horiek nola eragin dute irakasleen artean? Egia esan, guk ziurgabetasun hori ez dugu modu negatiboan bizi, bai sinisten dugu eraldaketan eta uste dugu irakasle bezala konpromesua daukagula eraldaketa hori erantzuteko, ez? Talde lanean egiten dugu lan, eta hezkuntza eredu berritzaile bat eta gure printzipioekin koherentea dela ikusten dugunean, piztinera salto egiten dugu irakasle guztiok egia esan. Ekipo handia dakagu, konfiantza handiagaz egiten dugu lan, eta argi daukagu hasieran, desberdina izango dela, berria izango dela, material berria eukingo dugula, eta esperientzia beharko dugula material horren erabileran gauzak fintzeko, ikasteko, hobetzeko, baina prozesu hori nahiko modu positiboan bizi dugu eta azken finean uste dut irakasleak moldagarriak izan behar garela eta etengabeko aldakuntzan egon behar garela, beraz
gure ardura hori eta konpromiso hori bete beharra dakagu. Argi. Eta ikasleari begira jarrita, zelan uste duzu eragin dauela guzti honek ikasle horrengan zein ezaugarri edo aztarna utzi duen Euskal Kurrikulumak gaur eguneko ikasle horrengan? Azken finean gu gehien igerri duguna izan da materialgintza, beraiek aipatu duten materialgintza gelara ekarri dugun momentu horretan, ez? Eta aldaketa da bapatekoa. Bai, hasteko ikasketek edo, lehen Maiderrek azaldu den bezala, unitate bakoitza maila desberdinetan, edo fase desberdinetan banatzen da, ez? Baina ikasleak hasieratik daki amaieran zer eskatuko zaion. Eta bide horretan landuko dituela, hainbat eduki, hainbat gaitasun landuko dituela, amaierako helburu horri erantzuteko. Beraz, ikasle horregia zentzu hartu dio ikaskuntzari. Eta zentzu horren arabera joango da ibilbide hori egiten. Eta bidean gelan entzun izan dugu. Orain ikasten ari garen hau, gero erabili beharko dut egoera konplexu honetan edo egoera konplexu hori ebazteko edo erantzun bat emateko. Beraz, beraiek hasieratik ikasleak oso kokatuta daude eta protagonista berehala bihurtzen dira. Gero, beste alde batetik, lantzen diren edukiak oso bertakoak dira eta dira oso eguneratuak. Eta ikasturte batean zehar, adibidez orain LH6an nago irakasle bezala, tutore bezala, LH gutxi gora bera, ezagutzen dut bertako materiala, baina LH6an zentratuko naiz. Eta material horrek lantzen ditu pertsonaren garapenerako hainbat dimentsio, oso dimentsio desberdinak. Egoera konplexu desberdinetan, momentu batzuetan egongo dira inguru giroari eta gehiegizko kontsumoari irtenbide bat ematen. Ondoren egongo dira gaur egungo sistema sozialaren egituraren inguruan hausnarketaz eta irtenbideak topatu nahian modu aktibo batean beste egoera konplexu bati erantzuna eman beharko diote. Edo, azkenengo honetan tokatzen zaiguna da, sartuko gara harremanen emozioetan, harremanetan, aproba garapen pertsonaleko arloietan, eta beste egoera konplexu bati erantzun beharko diote. Beraiek oso bere sentitzen dute prozesu guzti hori, eta egoera konplexu horietan guztiz, ez dakit nola azaldu, sentitzen dute eragile izan daitezkela, bai beraien bizitzetan, bai ingurukoenetan, bai herriko antolakuntzetan, eta bertatik bertara bizi dute. Aktiboak dira, eta sinisten dute beraiek egiten duten horretan, horrek inpaktu bat eukin dezakela egoera horretan. Bizipen bihurtzen dira, azken finean, gelan lantzen ditugun unitateak, eta uste dut ez dituztela memorizatzen genituen edukiak bezain azkarra ahaztuko, ze benetan beraiek bizi dituzte. Gero beste alde batetik, hor irakasleok eukitzen dugun papela garrantzi handia dauka, eta uste dugu guk behintzat gure aldetik asko hitz egin dugu, eta ze garrantzitsua den ikasleei ustea, egiten ustea. Ze guk badakigu unitatean zer landuko dugun, eta hori ezin dugu ahaztu, hori landu behar da, baina ikasleek ikaragarri aberaztu dezakete, guk imaginatu dezakegun. Ezin dugu imaginatu zenbat aberaztu dezaketen beraien ikaskuntza prozesua eta egiten ditugun proiektuak. Aberazten, konfiantza ematen diegun heinean, beraiek askotan nahikoa dira martxan jartzeko proiektu hori eta utzi egin behar zaie. Kompetente bihurtzen dira, ez? Bai. Ero dira. Bai. Eta gero uste dut material honek badaukala beste berrikuntza bat edo eta dela partekatu egiten dituztela beraiek ikasitako edo landutako gauzak, ez? Batzuetan ondoko gelakoekin, beste batzuetan ikaskidekin, beste batzuetan
familiei erakusten die beraiek ikasi dutena. Beste batzutan herriko eragileen gana doaz, edo herriko eragileekin elkarlanean egiten dute proiekturen bat. Beraz, uste dut dela bertakoa, bai, ikaragarri, ez dakit, uste du oso kompletoa dela eta egingarria dela, benetan egingarria gainera. Zu behintzat oso konbentzituta zaudela ez dago zelantzarik. Bai, guk ilusioz egiten dugu. Badakigu oraindik fintzeko asko daukagula, baina uste dut gure ardura dela hezkuntza eredu hau aldatu nahi badugu, honi ekitea. Bai. Oso ondo, eskerrik asko Itxaso, zure azalpen horrengatik, guzti horrengatik. Eta gure aldetik, hementxe utzi beharrean gaude. Eskertu hor pantaiaz bestaldean zaudeten guzti hori, zuen arretagatik, eta gogoratu bihar, 5:00 Arantzazutik saioa izango dela, berriz, Euskal Kurrikulumaren etorkizuneko gakoei begira izango den mahai inguruan. Eskertu baita ere Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateari, elkarlanean jardunaldi hauek antolatzen laguntzearren, eta jakin gaurko saioa eta aurreko asteko jardunaldiak baita be, ikastola.eus atarian izango dituzuela ikusgai nahi duzuen erako. Beraz, eskerrik asko gure aldetik eta laster arte.